elkartasunaren arte borrokan ari garen herri guztiontza. Baita elkartasun internazionalistaren baitan, justizia eta askatasunaren alde, ari garen ustatzen. Batetik, salaketa eguna da preso politikoen nazioarteko egun. Estatu frantziak, espainiarrek, baita eta horretak, justizia laren preso politiko euskalmenen egoera salatzeko, eta gure egitimendik batera, Bosti Galizia eta Elizantzu preso korsikaren egoera ere salatzeko egun. Izan ere, hain ez ere zuen estatuaren batzuan eta horren dizekatik euskalmenetara dituzte sakabatak. Horrekin batera, horretan ari gaztela, jaztamak garen pasako zuten erraura ere salatu den dugu lortua. Azten, Lantzizkoi, Zorere eta Tirez Zorago zainada zainadako kasuan izaterako. Horre berean, amartuak zitatzen dugu eta ari azartuzia palestina presa hori entzantako da, ari gazteko eguna da. Gaurko eguna bestatu, gote gaurko eguetan, afainaren bat egiteko da. Euskal Preso, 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 Eu